Hemen txegaz beste aste batez, Joko Ona podcastian, kaixo, denoiz, temaduz, kaixo Loren Ekane Bilela Beitia. Egunon edo Gabon edo lo que sea. Azaldeon, eguerdion, dana dalako. Hola, Salvador. Kaixo. Kaixo, zemoduz. Ondo, oso ondo. Ondo ikusten zaitxuet. Bai. Ondo, bai. Fresko. Ez da bera esan marrun. Barratik, bai, igual fresko gazelako. Bueno, gaur, nik uste dut, zuek ondo menperatzen duzuen gaia dela, gertutik bizitozulako. Eta gustatzen gara, hemen anekdotak izango ditugu. Publikoari buruz hitz egingo dugu, beraz, zuei buruz, ez mugitu hortik, bago jazta. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Loren Ekane Bilela Beitia. Kultura eta publikoa eta kultura beharrezkoa. Biak elkarrekin jotia, ez? Eskutik helduta, hori hola da. Zuek ze harreman daukazue publikoarekin? Bueno, nik uste hola ezin dela esaldi batean lagurtu. Gazigozo, zango dugu. Gazigozo, venga, bale. Bai, nik uste nire kasuan behintzat nahiko gozoa. Iritsi zaizkit oso goza politak eta esan behar dut nahiko maitatua sentitzen naizela. Nire publikoaren artean, beraz eskertzea izuet pila bat, eskerrik asko. Zer da lan buruan geratu jatzuna zerbait? Kontatu zinun, erlijio bezala ikusten zaitxuztet dela, baina badago lan saldin bat, zeo zer jundana norbait eta zazu, zer polita, esan deztezuna. Gauza pila bat, historia pila bat kontatu izkiate, esan diate nire abesti baten bitartez batek bere aitaren dolua superatu zula, ez dakit, historia desberdin eta hunkigarri pila bat iritsi zaizkit nire abestiekin lotuta eta hor esaten dut, merezizun eta zentzua daka eta jarraitu behar dut, momentu horietan. Bai. Beharrezkoa edo, egiten abidenak... Bueno, jendeari behintzat lagundu diola bere fase prozesu gazi gozoetan baita. Loreta, zuk ze... Nire danatarikoa esan duzko orduen. Bai, gazi gozoa, bai, batez be gozoa. Eta, eskaintzeak ordanaz, lagun baten naiz eta minbizien tratamendu barri batin zegoen Bartzelonan musika terapia bategaz. Aukeratu behar zen duen zen musika entzun, urrengo gunerako edo ez dakizelako terapia zen minbizientzako. Eta belako entzuten zegoen. Eta kontaten zegoen lagundu etzola musikak momentu horretan, eta belako aukeratu zegoela, eta ez da izer, hori zena, tio, que fuerte. Beharra transmititza duzu, ez? Bai, nik uste baiet. Gero besan doztie, honetan agitxi mutil batek esan estan, gazte batek esan estan hasi izala baju eioten nigaitik. Nire abesti baten entzun da baju eta nigaitik hasi izala baju eioten. Gero... Esplikatu zenio nola hasi zinen zu. Eske justu izen da beste unean zestoan, eta jantuz gauza bestien, eta esan duztan, eta zelan joten dozu, berak esaten dozu, zenbakiek esan beharren notak ez da, baina bostean edo hiruan, eske gaur ikusio kontzertuetan inoter, klaro, eske diskoan dau lan, baina kontzertuetan sol, osea, klaro, hiruan hasten naz, ze tono bat bajatu dugu abotza gaitik eta bale, eta zelan joten zut esan dutzen itzero, eta bultatu nintzen esenatokira, osea, izen zen kontzertu ostean, gure kontzertu baten ostean. Hartzu neuen baju eta beran gana eta behitu holan, eta jo notzen, eta bale, eta tipo, como, jo, que guapo, baju altera dozu, tal, beragaz, klaro, berakan esan ostean, hasi dela baju joten nigaitik, pues, eta gero euskera zuri bepasako jatzun igual norbait astea, hori komentatu duen ez da, atarren baten. Ez dakit hemen edo hemendik kanpo, baina esan zidaten nahi bez Finlandian. Euskaraz ikasten nahi zidan pertsona horiek eskertu zidaten diskoak ateatzea eta laguntzen zielako pila bat hizkuntza ikasteko. Eta guri bezan dozko eta ganera guk euskarazeko guz, 3 lau abestie. Baina gero, bai, Instagramen edo agertzen zara elkarrizketaren baten, euskeraz eta... Eta euskaraz idazte duzu, baita. Bai, eta badau jentea gure duguna dana ulertu eta animatu dana euskera ikastera gu gaitik, ez da? Eta hori oso polita da entzutea. Bai, horea da. Orduan publiko nahiko ona dugu, orokorrean, ez da? Oso gozo zabitze, baina gero, bauko jolastxo bat. Ja.
Ez que bakizu pastan da, gauze txarrak igual ahaztu iten dugu, ezta? Ez que honena da gauzonak azeratzea. Bai, noski, eta honena, hori da. Baina, bueno, gero pixkate bihurri jarriko gara. Bale. Zuk gure da zu, kaka sartzea gure da zu. Kaka nik urot publikoak ikastea, zuen galdik. Hori da gurotena. Eta zuk, Lore, ja 10 urte holtza gainean, batian da bestian, munduan barrena ibilizari, publikoa aldatzen da, batetik bestera? Bai, dan aldatzen da, ez da. Sozietate diferentea, kultura desberdina dekie, bizitzeko modu desberdina, orduan, klaro, publikoak kontzertutan be desberdina da. Eta niri guztian jat asko Mexikon egon garanatan, ze Mexikon publiko da, claro, beste lekoetan ikusioten agaz konparata, enazego mundu osan, oso pasionala publikoa. Eta ni konparatzen dut beti Mexikoko jentea, gero Latinoamerikan ez naz egon, orduan ez dakit zelan izango da nor, baina konparatzen dut, aspaldi egunero behar ginenean asko ikusten ziren telebistan telesail kolombianaak eta holan, super dramatikoa dana, eta pasion arraudales, ez da, eta niritzako Mexiko da, Mexikoko jentea da holan, eta klaro, kontzertutan publikoa da holan, eta da, como, subidon, igual erreizen, ni horreaz konparata, askoz behotzagoena, baina ez dakit guai da ikustea zelan aldatzen dan, publikoa, eta jentea dago atope, gero sare sozialetan eta beti dekogu Mexikoko nonor, galdezka, ia nos goazen, eta zer esan duzu hemen, euskeraz igual zeu zeiatzeko, eta zer esan gure dugu, eta ez dakit zer, vengan a México, vuelvan a México, beti, Mexikora joan behar da, olatz, eurek dire fans, baina true fans, betirako, bai. Eta holan hotzak, publiko hotza topo duzuna? Igual Japon gehiago. Baina eske, segun, Japonen kontzertu desberdinak emon gendu zen. Eta batzuk hotzak beste batzuk ez. Rusia, igual hotzago. Baina, momentu igual izen alda, ez da. Uki aldozu danatarikoa edonon. Baina, bai Mexikon beti dela super pasion. Eta, zuko latz, nola ikusten dituzu? Joske, karo, nik ez dakatain espektro zabala. Baina, bidaiatu duzu, eta gure inguruan badauz, ez? Claro, ez que hemen barne, Euskal Herrian barne igual desberdintzen da, ez da, publikoa. Bai, egia esan ikustet herri batetik bestera, kriston desberdintasuna egon daitekela, baina batzutan ez da, ez dut kakasartu nahi herri konkretu bat. Aipatu, ez duz nahi aipatu bat. Ez da arraldeko publikoa. Dala ez dakit lehorra, baina igual da egun hortan, aurreko jaietako egun azala gazkaria eta daudela denak hilda. Euskalo, egon daitezke gorapila bat, non patan ikustezun ez dakalzula feedback handirik orain gehiago, porque daude hola eta hola. Eta orain zaila da. Eta geldi, ez? Ezin da biela ez errein, Eta publiko bezala egona izenean ere horrela ez dut bereziki ondo pasa, mugatzen zaitu asko, eta zuna ezu altxa, eta zure joera naturala ezin dezuin, eta pixka frustrantea izan daiteke publiko izatea orain baita. Ostras, super frustrante. Zuetan egon gara lukiek ikusten egun berdinean. Bueno, zu lanean. Bueno, ni. Arri teknikari bezala. Ni hor oso frustratutatea nintzen, oso. Justo hori dago goratzen daiten kontzertutako bat esan nula, kontzertua bezin da eserita ikusi. Behar dugu jantza nin. Eta izerdi. Behar genuen pixkat senteitu kontaktu hori eta... Ja bale, ja mesedez, Ja ganera hasi gara ikusten bideoak, interneten eta hasi gara ikusten zelan Inglaterran, da bizen salatan, ez bakarrik kalean festivalak salatan be bai, barruen. Eta Euskal Herrian, muga pasatzen badegu iparraldean baditugu ja, konzertua. Baina zutunik eta maskarilla barik, eta aforoak haunditzen ja. Hola, isa. Justo atzo ikusi dute Instagramen da bil duten mapa bat. Bai. Ez dakit Joferrek badeko, jarriko dugu. Samarrun, seguro atzo. Atzo ikusi dut. Atzo, ja, klaro, ez da atzo. Nik ere justo... Zuentzako ez da atzo. Atzo edo duela ezagitzen bat. Asko. Justo partekatu nuen. Bada Europako mapa bat, koloreka,
kontzertuetan dausen mugetaz, koloreka non dauen muga bat, 2, 3 edo denak, osea, aforo, zutunik, maskarilla eta distantziak. Eta Espainia dago gorriz, danak dekoz. Eta gehiengoa dago berde, batan bat belegi, eta gorriz bakarrik Espainia. Eta justu Espainia da, bakunazio tasa altuena dekona. Eta, bueno, pues, baina, hau da, musika kontzertutan, Ze beste gauza batzutan ez. Ze hegazkinak beterik doaz. Danak beteta. Ni hegazkin baten danak beteta holan, sardinasen latan, ni distantzian aforo esebez, eta heldu beste herri batera eta kontzertuen danak separata jesarrite maskarilla eta aforoa erdira. Eta kalean maskarillak erabili behar ez diren momentu batean, exigitzea kontzertu batean, non distantzia dagoen eta kalean dan. Bai, neurri guztiak maskarilla jartzearena, oza, absurdoa, jendea gelditu izan da kanpoan, kontzertu ikusten kanpotik, trago batekin maskarilla gabe, eta barruan dagoen jendea maskarilla jarrita, eta distantziakin. Mugak daude, baina bakarrik batzuentzako. Eta hau esaten dugu publiko bezala. Bai. Eta artista bezala ere, bai, azkenean kontzertuak ere gainera ekonomikoki errentagarri izateko behar dute publiko bat. Eta aforo horiekin aretoentzat ere, eske da, ezin dute egoera hau mantendu, ja asko kitxi dute, ja, eta... Eta ez bakarrik hori, gero bebai sarrerak saltzea eta karo, zuko irdaintzea, ez dakizan bat euro, kontzertu bat ikusteko, jesarrita eta maskarillagaz eta igual tragu gabe, tragu barik, igual ez teko zu gogorik. Tragu gabe, nola zango dut. Ke barbaridad. Eta eske, igual ez teko zu gogorik, berez, eta dinosu, itxero ningot, hau pasa arte, eta orduen ja joango naz, berak ikusten zutunik dantzan iteko, eta tal. Eta, klaro, aforak murriztutea eta ganera igual jenteak ez teko gogoriko lan kontzertu bat ikusteko. Eta gero guretzako kontzertu baten, jenteago eta jesarrite maskarillagaz, hotza da, emoten dugu epaimai baten aurrean zauzela. Ostia. Azterketa bat eta oituten hasi gara. Ez duk gure oitu, nik hori ez duk gure. Ja, bale, ja, venga, Bueno, espero dugu, ja, laizter gauzak aldatzen jutia, bestela. Zuek orain artista bezala basarie publikoaren erreferente, ez? Adibide batzuk ekarri duzue, sentitzen duzue ardura edo nahi xau duzue ardura hori gainetik kendu? Bi gauzak. Alde batetik bai, neurri bateraino bai, baina jo, azkenean zure buruari ere jartzea zama hori dena perfecto inbarrezuela, leheno beste programa batzutan aipatu izan dugu autoexigentzia maila altuarena, iruzurgiana eta gainera erreferentea hartu behar dugu hor bizkar gainean eramaten, dena ondo ibardet, porque erreferentea naiz, ez nik uste ja, azkenean gizakia gehala eta hori, ezin da ardura guztia jarri gu zelako pertsonengan. Bueno, ez dut uste ez ni adibidez publiko masibo batean izan naitekenik eragile zerbait aldatzeraino, ezakit, baina ere ez dut uste guretzat osasuntxua danik horako pisua jartzea. Eta ganera nik uste nahiko dekorula gure exigentziaz, guk markatutakoakaz, ja nahiko dekogu. Ganera azten bagara ja, publikoan pentsatzen, gure barik pentsatzen duzu apur bet, baina hori. Pasatu gabe, pasatu gabe. Batu erara pasako naz, ja, beti dako. Hau da, Donostiak daukena, Bai, eske, aste honetan, karo, aste hau ja, zuentzako ez da aste hau, baina, aste honetan etornaz Donostira, ja ez dakizen bat bider, oza. Ja nahi katakasaz, Gipuzko arrizmoarekin. Aputxuet bai. Bueno. Hori bepolitia da, ez? Jutia aldatzen guruzen bezala. Hore, nahi duzun bezala itzen. Eta zuk esan duzuna, autoexigentzia da, Garik adibidez, bidegurutzean saioan esan zauen. Inoiz ez dela geratu gustora azebet eta disko bat kaleratzerakoan, ez? Kaleratuta, urrengoan izango da, ez? Urrengoan eingo dutu beto, enaz gustora geratu. Zuei pasau gatzu hori? Eski niri pastainat, guri pastainako, igual momentuen da, como, vale, abesti guapo da, tal, super subidon, baina urrengo gunean, osea, ja, bukatu da, bidali dugu masterinera edo dana dalakoa, eta,
ostras, eski abesti honen parte honetan hobetu alko gendun hau, ez dakiz zer sartuz, ez dakiz zer. Orduen, posik eratzen gara, baina gauzea da abesti bat noiz dau bukatuta. Amaitutzat abesti bat emoten dozu, grabatu dozunean, ja, bale, amaitutzat emoten dozu, baina benetan ez dago amaituta, ez da? Ze beti... Batek eskatu bihotzu grabatzeko, ez? Venga, guazen grabatzera. Bai, sustantzan beti aldatuko dozu. Gainera, beti pastainaku, gero kontzertuetan abesti hori joteko, ba igual, grabaketan, osea, diskoan dago horrela, ba gero aldatu dugu, eta igual parte baten diskoan dago ez dakiz zer, eta kontzertuen beste gauze bat joten dut, edo parte baten ez neuen jo behar, eta kontzertuen bai joten dut beste gauze bat atara dut, edo konposatu dut. Eta, bueno, guai daube bai, publikoari kontzertuetan zeu zer barri emotea, ez da? Disko baten ez da ona, ba, behitu. Momentu horretan, kontzertuetan bai ikusten dut, dekogula, pentsau behar dugula apur bat publikokeri begira, zeu zer barri emon eurentzako, jo, pagaderen sarrera, ona gu ikustera etorteko, kontzertu hon bat eman behar dugu, baina aparte, zeu zer barri egin behar da, edo abestiren bat aldatu, edo, ez dakit, horrek eusen Baita publikoan zabe sorpresa da, ez? Claro. Orduen, disko bat grabakeran, ez gauz publikoan pentsetan, ez, sostantzean eskren dugu ningo zure musika. Ingo zen duen, igual modan dauna, edo batek eskatzen dutzune, eta ez. Guk iten dugu gurea. Eta guztien bai dutzu ondo, eta sostantzean aiaku dauz. Eta, baina gero bai kontzertuetan, ingo dugu hau, igual, guztako jaki hau iten badagu, edo ez da izer, edo... Momentu horretan bai. Zuko laz? Diskoakaz? A ber, nik bai diskoa bukatutzat ematen dut grabatzean, eta beti daude gauzak gero konturatzen zeran igual ez zenituzkela hola ingo, baina niretzako hori da diskoaren prozesu baten parte, ez? Beti eukitzea zehoze, hori, urrengo diskorako. Osea, nik uste dut grabatzen dezun momentuan, beti dazkazula gauzak, ez dakiz, inkietudu berriak igual, edo hemendik jongo nitzak gehiago hemendik, baina horrek emateizu bidea jarraitzeko. Osea, egin dezu hau, ondo dago, baina ja grabatuta dakazu jazta, eta hobeto ez entzun bolada batean. Eta hola, nik uste horrek berak markatuko dizula ze egin nahi dizun zerrez, ze ikasi dizun eta nora nahi dizun jun ere. Baina hala ere, gari nahi irutzen zait gehiegi, esatea ez dara inoiz gustora gelditu, gustora ez, gustora bai, baina prozesu bat da, bukatzezu eta ja, beste gauza batera. Jo, ontziak ordenaz, gainera, gure disko desberdinetan agertzen, behitu, ontziak ordenaz, Monster abestie, grabandun maketa baten uste dut, edo EP baten deku. Baita gero beste bersio bat ez EP baten, eta gero Amen diskoan, dau. Bai, uste bai. Edo urrengoan, ez nazak horretan. Amen. Amenean izango da. Amen diskoan dau, deitzen da Monster harin hau, eta da, abesti hori aldatu gendun, eta da guztiz, dau guztiz aldatu, eta beste abesti bat da, baina da aurrekoan, hortik hori mantenduta. Orduen, Monster, eta gero urrengo diskoan Monster harin hau. Eta gero dekogu, Amenen dekogu, Sound Zintuador abestie, eta urrengo diskoan, Renderminam Trigger Baionez diskoan, dekogu Sound Zintuador harina uste du behin mindugula. Bai. Eta da, beste estilo baten abestia. Horako gozepe, guai da uzitea. Ze beste etapa baten zauz, eta igual dinosu, abesti hori aldatu ingorot beste estilo baten, Baina inoiz publikoan pentsau barik. Ez, hori da gu gaitik. Pentsauta gure. Kontzertuetan bai, iten dugu zual aldaketak, baina hori da diskoetan. Eta gure lehen esan duten gu egon ginen Lukien kontzertu baten batera, oin pandemian, astu inat baina Lukien kamiseta dekot, promo iteko geur. Hau da, hemen dimiten dugu katuen, eta gure dut gomendatu Lukien abestie katuen tezamentue, niri piua guztian jat. Eta belako onsoinu frogatan mikrofonoa probatu behar dutenean, probatzen dut katuen testamentua abestie abesten, ze pila duzainat. Orduen, itxiko linka katuen testamentue Lukiek. Hortxe. Promozio pixka du bai, ondo torten da. Beste kontu bat bai, publikoan, ikusten dut ez da horren beste zentratzen ez, zuek zuen egiten duzue,
eta jendeari gustatzen bajako ondo, eta bestela. Bai, hori da. Bai, azkenean zuen esentzia ematen duen bida bestela, egingo zinuten, ez? Hoi modan dauen musika mota hori hola da. Eta publikoak badauke bere ardura? Kulturarekiko, musikarekiko, kasu honetan? Bai, zuzena. Nik uste dut hori, behar deguna justo dela publiko bat babestuko gaituna, ze hori ez badago gut gaude ere ez. Ez dago, leku berean gaude, bestela ez gara existitzen, orduan noski behar degula, eta jendea konprometitzea proiektuekin, ez bakarrik, badakit, Netflix pagatzen badituzu hilabetean 7 euro, ateatzen duenean zure talde batek, gustoko talde batek zehoze, pues igual erosi baita, edo gaur egun oso modan daude baita, ez dakit, crowdfunding tankerakoak, baina nola izan dute, hilabetero jartzen dezuna suskribapen moduko bat, Patreon. Patreon edo, ez bale. Gitza aztu gaten. Bai, baina daka izen bat fenomen horrek, baina ez dakit horretxe ez dakit nola duken izena. Hori, zure gustoko proiektuak babesteko, pagatzen dezu kuotatxo bat, eta horren truke konprometitzen da artista hori edo kontenidoa ematera edo ekiz gauza egitera. Zuk aukeratzen duzu zenbat emori duzun, eta horren arabera, esklusiban ematen dutzu, emon biharrekoa. Bai, eta interesgarria da hori ez da, publiko bezala guk ikustia hau dana ezin dara doakoa izan, ez? Ja. Hori gertatzen da. Gainera orain ja disko bat erostea, nik uste hori badela ja militantzia gutxa, porque diskoak ja... Bakarrik da frikientzako, ja. Koleksionistantza. Maitasun gauza bat ez da. Hori, batez ere. Eta ganera viniloak ja modan jartzen hasi direz, disko bat ez dugu jenteak erosten, orduan erosiko bazu zer holan kolekzionatzeko, ja viniloa erosten oso handie, oso polita. Bai, ontxe modan da, baita ez? Viniloak erostea. Modan dauz, bai. Oen kasetak jarri dira modan, ez? Ja gauza pixkat erotzen hasi. Horitaz, Kasetak, orain. Ja, bai, joe. Lister diskoan bat erosiko dugu. Baina, gero nik ez deko non entzun. Non erreproduzitu. Total, gero Spotify unero. Ja. Eta ardura baita, publikoaren ardura izalik baita artista bat ez egurtzearena, ez? Badau kasu bat, Amy Winehousen kasua, ez? Orain, mito bilakatu dana eta oin oso irudi ona dauke Amy Winehousek, baina ni akordatzen az, bere garaian, justo hil baino pare bat urte lehen hau, bera ez zauen ondo, osasunez gaizki, osasun mentala, era bat gutxi zainduta eta gaizki, eta nola tratatu zen Amy Winehouse, eta Bilbao BBK Lifera joteko asmoa zauken, justo hil baino pare bat aste lehen hau izango zen. Ni joateko izan nintzen bera ikusten baita, eta publikoa kexatu egin zen, BBK Lifek iragarri zauenean Amy Winehouse publiko jakin bat kexatu zen ez mundu guztia. Baina nola da posible emakume hau ekartzea, moskor badanian, arduragabe bat, eta horren errudunetako bat bada edabideak, ez? Irudi bat egin dabielako, Amy Winehousen irudi bat, ridikulizatzean zentratu ziren, orduen behintzat, nik ikusten aban Amy Winehouse aldiro edabide guztietan sentsazionalistak zienak, eta beti neska hori ridikuloan jartzen zabien, ez? Publikoak nola irensten dauen hori guztia, sinisten dauen, eta ze zaila, eta ze gogorra, eta kontuz, ez? Eta ez duzu uste bai, publiko horrek hori esan zegoenean berari buruz, ez duzu uste hori ez derela esan beste non etorri danean gizonezkoa? Hori da. Gizonezko droga eta alkoholiko bat etorri danean, inor ez da kejatzen. Eta rock munduan holako asko eta asko dauz, eta asko eta asko etorri dire BBK Lifera edo nora, eta ez da egon kejarik alde horretatik. Baina emakume bat horrelakoa ikusten danean, emakumeak esan dugu beste atara batean perfektoak izan behar garela. Hori da. Orduan. Eta edabideetan hau da gehiago guri gertatu jakuna, kazetariok eta nik bintzat ikusi dutena, eta badau adibide bat, badakit ezagutzen zuela Deforme Semanal, podcasta, Egon nintzen etorri zirenean Bilbora.
Jo, Eta ondo, ez da? Oso ondo. eta ni zinemaldien. Holaxe, ba. Eta guai zinemaldien, baina gure neuen joan. Bai. Oso ondo gontzen. Deforme semanala ikuste. Bai, bueno, gomendatzen dugu amendiek Deforme Semanal podcasta. Benetan, erreferentiak dielako guretzat. Bai, badira. Eta lan hona egiten dene, Bai. beharrezkoa. Bai, beharrezkoa. Eta Lucia Likmaer, kasetarietako bat, podcast hori martxan jarri dauen nesketako batek berak kontatu zauen, zutabe bat zeuken, eta hor idazten zauen, bere iritza botatzen zauen, eta zutabe horretan, eta modu anonimoan idazten zauen beti. Orduan, inok ez zotzan erantzuten, ezer, eta batean okurritu jakien, argazkia jartzea, orduan ja ez zan anonimoa, eta orduan hasi zen erantzun matxista jasotzen. Eta orduan ikusi zauen, ostras, oin arte uste zinuten gizonezko bat nintzela, eta ez zinuten ezer esaten, eta oin konturatu zariela neska bat nazela, orduen bai, nire kontra ingozu eta mezu matxistak botako ez tezu ez. Orduan, musika edabideetan, atarietan, eta badau baita, erreferente bezala ikusi ditugu gizonezkoak iritzia ematen. Eta publikoak beti kasu gehiago eitzen dutza gizonezko bati, neska bati baino. Ez dakit zuek holan ikusten duzuen edo nire... Ez que nahiko flipantea da, ze hau Lucia Likmaer gaur eguneko, hau pasaiako naberari gaur egunekoa da, ze eta nik ez dut pentsa gaur egun hau pasaleik enik, ze hori dara asko pasetan zen emakume artista asko idazleak eta holan idatzi behar zeurien gizonezko izen bateaz, adibidez J.K. Rowling, adibidez berari editoreak esan zon, hobeto dela jartzea, beran izena jarri beharren, inizialak bakarrik, ze pentsa zeurien editorialak esan zon, nerabe mutilek, jakin badekie liburua neska batek idatzi dugula, igual eureke hori lehidutea gatzea izango zela. Eta orduan hobeto ez erakustea. Hori oso larria da. Berazan Joan, apunteta dekot, Joan Rowling, eta orduen esan zen, jarri bi moteko mutil baten eolan izen... Gizonezko baten izena moten dau, baina... Eta hemen zegoen K, ze beran amama zan, ze berak ez zegoen euki bigarren zen bat. K zan beran amama zan Kathleen, uste dut. Eta orduan hemen zegoen J.K. Rowling, eta pentsaten zeurien gizonezko bat zala, eta arrakatzazta pilo bat euki zegoen. Eta hori daundela, ez dakitzen bat urte. Baina gaur egon be, hau pasatea, ardi-garri da ondino be hori pastea. Eta idazleen artean gertatzen da, musika kritikoen artean ere bai, ez? Publikoak nola itzen dutzen kasu gehiago gizonezko bati, emakumezko bati baino, ez? Pelikula bat gomendatzerakoan edo disko bat gomendatzeko garaian. Baina ez da bakarrik gauza publikoetan, edozein esparrutan azaizu gertatu. Nik ikusi dut leku desberdinetan, igual nik zehose esan detela, eta ez diate kasurik egin, eta minutu bat beranduago esategu nire ondoko gizonak, eta berari bai kasu egin diote. Ez dakit hori bizitu ezuen, nik bai. Eta ez behin kasualitatez, eta ja behin flipatu nun, eta ja esan nun, altuago itzengo dut, ez dakit. Jo, nire baten pasaietan kontzertu baten heldu, hasi montaten, eta nik justu igual geratu nintzen furgonetan, ez dakit, aparketako edo zeuser, eta besteak egon ziren ja montaten. Eta eszenatokiko teknikari batek, gizona, esan zien Josu eta Landerri, nor da basu jolea, eta Lore, nire aizpa, hortze dau, ontxe dator. Eta, bale, klaro, suposatzen dut, gure zeuen zeuser galdetu, basuen ampliegaitik edo zeuser. Galderaren bat, zer gure dozu konekta holan edo lan, bueno. Eta nik entzun nagoen hori galdetu zuela eta pentsa nagoen, oin hiletan dutenan zenatokire galdetuko uste, zeuser galdetuko uste. Hien nagoen eta, ez duzte inok ezer bez galdetzen, eta ikusi nagoen tipua, Josuri galdetu zuen, eta Josuk esan zuen hori, Lore da, bale. Joan zan Landerren gana eta, Lander, eta galdera berari inautzen, basu ampli esena konektatzen duzu egolan edo lan, eta Landerrek esan zuen, basu jolea, Lore da, berari galdetu. Eta ez eustan galdetu, tio. Osea, behar zeuen, Josuk edo Landerrek erantzutea, eta uste gero Josuri behoztare galdetu txola, eta Josuk badaki
nire ampli zelan duan konektata, igual Anderek ez bera, jozuk bai, aston erantzun, galdetu berari, oza. Opa, Josu, eskerrik asko. Oza, osta bere, esan dutut bakizta bera dela, esan berari, ezta? Igual tipo horrek pentsatzen da, nin nahuela hor, por mi cara bonita, eta nire taldeko mutilek direla argiak, eta nire nazela tonta bat, igual nire taldeko mutilek imin goztiela dana, eta nire nahuela bakarrik hor, itxura gaitik edo. Osa, flipante, eta hori gaur egun, azkena markadan. Eta hau, bueno, publikoan ardura beba da, ez? Ez bakarrik gizonezko ikasoitian, eskibe bai. Eta oin, podcastetan eta bagabiz ikusten, eta hori oso interesgarria da, entzunenak neskak hasi dela izaten. Eta oin arte, humorean, bat ez be, gizonezkoen podcastak izan dira arrakastatxoenak, eta oin badau estirando el txikle, beste referente batzuk, eta neskak biedanak, eta asko posten gare horregatik. Baina, segurazki, eta oin, igual aldatzen joango da, baina segurazki emakume gehiago egongo diela publiko horretan, ez? Eta hori bai gertatzen da gizonezkoen podcastean neskak ere badaz. Hori da falta dana, iruditzen jat, ez? Emakumeen podcastan gizonezkoak egotea. Gizonezkoak egotea, hori da. Erreferente bezala, guk neskok mutilak izan ditugu, nahi eta nahi ez, ez dugulako besterik euki. Baina mutilak ez da hori inoiz euki emakume bat erreferente bezala, orduan publiko bezala be ez da hori inoiz erreferente bezala eukiko neska bat, ez badaue ariketa bat egiten, ez? Eta lan handixa dago, oso garrantzitsua iruditzen jatau. Eta, bueno, hor ikusten badituzue, podcastetan neskak topera, zehozegati da, beraz, asko posten gara. Neskak jolastu miko baita, ja bukatzeko, oso intenso jarri gara, baina mentxe daukegu. Bai ez. Bai ez, egiala gezurra. Hau zerra, honek nondik atara dozu ez? Edurne Garmendiak ekarri dozku. Galdetuko zut Edurneri, baina pentsa bat igual zelan da, ez duzuzetan programan izena. Ez dakiz ere programa. Teleberrin aurretik ETV-bin sukaldatzen Gabriela Uriarte eta... Bai, joztuko Lin. Bueno, badakizu ez, da? Bai. Egiten dezolako jokuek, igual hortik aterata dago. Igual apurtu dugu, bai. Ateratzu hau. Hemen dana konpartitzen dugu, hemen ETV-en dana konpartitzen dugu. Bueno, web atari batetik atara dugu artikulu bada, musikariei egindako galderen bitartez, egin dabie zerrenda bat, jakiteko musikariei zer ez jakin gustatzen euren jarraitzaileen jarreren artean eta zer ez jakin gustatzen. Hortan ingo dugu, boste esaldi botako ditugu, eta gure dut jakin zuek ados hauzien, edo ez. Hau da musikeriak eurek esandakoa, lehen da bizikoa. Ez eman zure maketa gogoko dozun artistari ez jakolako pape gustatzen. Ados? Ez. Bai. Ados. Ai! Bai, gatu. Ez gauza ados, ondo ikusten dut. Ondo ikusten duzun maketa emotia. Hori da. Bale. Baina, zure konture, gurot esan. Niri maketa bat emoten bauztezu, igual, entzungo dut, edo gurot esan, igual maketa bat desperdizio egin dozu. Ja. Igual emoten bauztezu, baten pasaiaten, momentu baten, holan, juergan, Moskor, eta maketa bat emoten bauztie, eta maketa hori, bidean geratu zen. Bidean da? Kalean geratu zen. Auskalo non, ez dakit non. Esan niretzera heldu. Orduen, ostra, eta gero sentidutu nintzen txarto, ostra. Ilusio guztia esan mandozte, juargan egon nintzen, tio. Baina normalean, guai dau, eta askotan eman dozko esen maketak, eta guk, bai, eman doguz, eta diskoak, eta musikarien artean guai da hori itea. Eta askotan emoten dozku zenan maketak gordetan dugu bela konfor honetan. Eta orduen bidaian goazenean, zer jarriko gaur? Ui, zelan da talde honi izena eta entzuten dugu. Eta, ke guai ez da. Edo, baya puta mierda. Eta lehiotik bota. Zoni ez. Hor geratzen da. Baina guai da. Ez hausadoz. Oso ondo. Bai, eske nik egiten dut jendeakin, nik miresten ditudan taldeen gana, o pertsonen gana, esati dut,
Iratori, eta gustatu zaizun, baina tori. Eta gero horrek bideak iriki dizkeit, Bai, irekitzen ditu, bai. Nire gustatzen jate trukea egitea. Bai, baita. Zuk zurea monta, nik nire zu. Hori guai dago. Uste nun benetan esaten zenura esango, horrengoan ekarriko. Ekarriko. Bai, elkartruke bat. Baina, kontatu lehike lan zezen? Bai, adibidez, daukat kolaborazio bat azkenengo diskoan Rozalenekin, eta sortu zen, ezagutu nolako eta sainolako. Gaixo, ni Olatz Salvador naiz, abesten dut, hau inun, lehenengo diskoa. Eta euskeraz da, ez ulertuko, baino tori, hola, eta hola irikizan bidea. Orduan ezin kasu artikulu honi, eta esan dakoari, egin kasu olatzek eta lorei. Baina hori, momentuak daudela, testu inguru batzutan igual faena bada, bapatean igual vinilo bat, bera. Ikusten man hauze Moskor, ez emon, zuen maketea, ze galdu ingo dut. Bai, batez be galdu ingo da bolako. Bai, eta basuran akabako, orduan gordeu, eta emango ustezue beste momentu ere bat. Hori da. Jakin bida, noiz... Eta gero hori, zuk esan dezuna, trukean ez dezula espero behar, zukingo diozula, kriston, reseña bat bere diskoai buruz. Ematen baizu izan behar da inkondizional. Eman eta aztu. Eta agian pasatu ez gero idatzi, zeirutu zaizu? Ez, hori da. A ber, bigarrena, irakurriko gazteleraz, pixkat arraroa iruditzagat. Si no puedes evitar hacerles fotos o grabarles, bueno, hori evitatu lehike. Hori izan marrun, evitatu daiteke. Daiteke, ez da? No uses flash. Hemen esango dugu, argazkirik ez atera, ez? Hori da. Edo atera. Ados haze, ez atera argazkirik. Zein da galdera. Ez atera argazkirik. Ez atera argazkirik. Egin aldotola. Vale, baita ez. Komzi, komza. Bai, baina, ez baina. Nik esaten nuen de inkognito, eskatzea zurekin ateatzea argazki batez. Pentsatu kontzertu baten. Bale. Nik esaten dut, hor zaude lagunekin zerbait hartzen, eta norbait dator eta klik argazki bat ateatzen dizu. Hori ez, nik hori esaten dut. Hori ez, eta ebitatu daiteke, ni flash, ni no flash. Ez egin, vamos. Eta argazki bat, igual momenture batzutan... Etorri eta galdetu. Eta dugu argazki bat mesedez da. Claro. Eta parranda mamena zaz? Bai. Jaso importa. Gehiago. Ya te importa. Vale. Baina, hombre, tipo bat badator, de malas maneras, pues ez. Baina, holan abizatu barik atarate argazki? Ez jat paseu eta pasaba hori ezakizu konturatu. Baina, hori txartu ikusten dute. Hori trampa da. Eta kontzertuetan jente egotea grabaten eta holan, bai, pena bat da, jente dagoenan, abesti osoa grabatzen, disfruteu kontzertue, tio, pagauzutik ez da, disfruteu kontzertue. Eta, bueno, gaur egun hori ezin da kontrola, ohituta gauz beti mobigaz, stories, ez dakiz zer. Baina, flasik ez edabili orduan, ez? Esango dugu. Bueno, igual polito geratzen da batzutan kontzertutan, flasha. Bai, polito bai zeleike. Ni flashadak enau molestatzen, bakarrik abisatu gabe ateatzen. Hori ez, mesedez. Hori inoiz bez. Hirugarrena, ez eman txaparik. Bai, ala ez? Superados. Superados. Esango deu. Txapak emoteko banauia, ni. Laugarrena, ez eman iritzirik edo, bueno, aditu iritzirik esango dugu. Superados. Eta galdetu ez badizugu, ere ez da. Hori da. Ez esan zein barko genuken, ez badizugu galdetu, mesedez. Ez, bale. Hori askotan pasatzen da. Kondescendentziakitik esate dizute, etortzen zaizu norbait, ez dakitu zein dan. Eta ez daizu hitz egiten zuk behakin hitz egin nahiko bat zenu bezala. Eta azten da esaten, zukin barko zenuna da, hau. Ez que, a ber, zuri iritzia... Zukin barko zenuna da, iso. Bai. Zuri txikitutan esaten zuena amorratzeko. Hola, isilik egon. Iso. Bai. Hori, bai. Ez dut zugu galdetu, ez da? Pues ya está. Jendak batzutan deko, pentsetan deu, behar dugula, beran iritzia, eta horrek egingo gaitula, obetarazi. Horrek egingo gaitula, obetzea, punto. Obetzea, dejamos ahí. Horrek egingo gaitula, obetzea. Zeure dire hemen garrantzitsuenak. Behaiek ere egoiek, nortu bardia, Bai, klaro, hori da, uste da bielako euren iritzia oso garrantzitsua dela. Bai. Eta behar dugula. Behar dozuela, ez da behar. Eta azkena, hau izenlike bai edo ez. Ez hitz egin kontzertuan, bitartean zehar, hori bai ala ez?
Hor bai eta ez, ez? Hau nola da, osea, ados baldin bagaude hitz egitearekin bai esango dugu, ez? Hori da. Ados, baina, bueno, a ber, hitz egin alda, baina gauza bat da, komentatzea gauza bat, beste zer, eta beste gauza bat da, kontzertu bat ikustera joan, eta zu egon, kontzertu ikustera egon beharrean, bai, atletik egolga dugu, eta ez dakiz ere ez dakin hor, eta... Funsaitxe ez taberna batera, eta... Zertarako etorri zera, ez da? Hori ba. Baina, normalean ez da pasetan. Normalean kontzertura zozenean horretara ez baz. Baina pasatzen da, nik batzutan flipatzen dut hori esaten, zuk ere ni bezala pagatu dituzu 25 euro hemen sartzeko zeatik aizea. Bai, batzutan gertatzen da. Niri ikusle bezala ere egiten zait oso deseroso. Festivaletan batez, hori izan behar nizun, BBK Live batean gogoratzen dute Rosalia eginela ikusten, eta gure horrekoa ezan isiltzen, da ni oso urduria nintzen jartzen, eta konturatu nintzen, nire ondokoa ere oso urduri zegoela horregatik. Eta uste berak esan ziola, berak esan zio markatu, aldetzu tonoa jetxio ez isildu, porque ez dugu entzuten. Eta ja, tentsio modukoa sortu zen, eta ja ni sartu nintzen, tipo, arrazoi du, ni ere igual nago, kontzertu ikusina eta ez dut entzuten. Rosaliako BBK Liveko kontzertua? Hori. Niri bepasaiat hori. Bai? Niri aiztagasun nintzen kontzertu ikusten, eta atzen egon zan. Bueno, egon ginen nahiko atzean. Igual nahiko gertu gonden eta pertsona. Ba, igual, ez que egon ginen nahiko atzean, orduen, ez da lehenko filan, orduen ez tozu entzuten hor volumen terriblean, zehatzean egon ginen. Eta justo gure atzean, kuadrilla bat, mutil batzuk, eta berbetan, eta sí, porque esto es una puta mierda, porque esta tía hace no sé qué, porque no sé cuántos... Gurean ere gainera kritikatzen dena, eta, holako gauzak esaten. Igual zinen zu kalbokoak, eta zinen ezagutzen. Ojo. Eta kritikatzen, eta gainera altu berbaiten, eta negure noen kontzertu ikusi itxistazu bakean. Eta, espazu gure ikusi joan, baina hor egon ziren, kontzertu oso ikusten. Eta gainera, eske gogoratzen dut, orain hori izan dizula, nintzen gobatzen zertaz aizian, bai, izan kritikatzen, esan genion, ez zaizu gustatzen, jun, zertako gomartzea hemen kritikatzen. Eta izan, tengo el mismo derecho que vosotras a estar aquí. Jode, noski dakazula eskubide bera, baina zeira bazten dezu horregoteakin, osea... Eta guk disfruta ben gure dugu. Hori, eta azkenean irabazi genuen pixka pikatu zen, eta junin zen, eta ospatu genuen, eta lagunak ekenean, ja. Zeguk entzuten gendun horratzean, talde bat, eta gero ja lotu zen, isildu ziren, igual gaitik izan zen. Zuen atzean zeuden, eske zeuden gure aurrean, igual kuadria bera zen. Bai, gure atzean, baina ez justu hemen apurtxu betatzera, baina entzuten zen, de pleno. Eta nire izaten niak, ja, bale, mesedez. Horrelako jaialdetan gainera gertatzen da, ez? Azkenian artista bat ikusten da zoiaz, baina beste bat tartean, eta uste duzu zuri eskatzun ez importa, gainontzeko ibe jakila importa. Baina, bai, asko para moda noin, jente asko doa festivaletara juergan nueteko bakarrik. Osa, urote esan, igual ez dugu ezagutzen talde bat berez, eta ez bakarrik ez dugula ezagutzen, zenik asko ez dut ezagutzen, baina urote ikusi. Ez dekola interesatzen kontzertu bat ikustea, baizik eta juergan joatea, eta dine, festivala da juerga bat, guazen festivalera. Eta ni pentsetan dut, hori dena pagako zu? Ez bai datzu interesatzen? Bueno, sin más, baina, jenteri diru esorra itzen jako batzutan. Eta orduan doaz festivalera, kriston juerga botaten, eta igual gero hor paetan dire zure ondoan molestaten. Eta, ostia, neurtu behar dozu apurtxu bet. Ondo pasa, danotzako da, gure basu etorri, baina ez moleste balbukoa, mesedez. Bai, oso ondo. Errespetu apurtxu bet. Elkarbizitza. Eta baita, orain gauza bota zai gehala, errespetatu teloneroak, porque askotan teloneroak dian taldei egiten zaie. Alde batetik egiten zaie, talde nagusiaren aldetik. Piskat, askotan dago markaje hori, ez? Ez teloneroa bajua gontzun behar da, edo talde handiaren baklaina, instrumentuak eta barrez dira mugituko, eta bereik daukate espazio hau, eta gainera jendeak, eske, claro, izan naizelako nabaritu dut, bueno, eta behian ere bai, eta nire lagunen, nire lagunek ere bai, orain teloneroa da. Gero laukoa, ez da? Kontzertua orain hasi da, ikusi teloneroa, igual gustatuko zaizu. Eta teloneroa dago mitertean, jendea como... Bueno, a ver, hasiko da bastia. Me aburro, pixka, hori da beste respetu falta bat. Bai, bada, bai. Teloneroak respetatu. Niri paseu izeinaten zeu zer da, eta gero nik... Claro, nik ez du gure niri pasatea, orduen nik bestu atingo. Baina, bardin publiko moduan, pasatu diat, lagunek eta txartu ikusten dut, eta gero ni joten nahuela telonero moduan be pasatu izan dut. Ikusten duzu, barrutik ikusten duzu nian ez, errexoa da,
konturatzeko, eta, bueno, nik uste dut publikoak be jakin beharko leukela, eta, bueno, hori, bai, teloneroana, begira, Hori pasa zaigu, hasta jendea bizkarra ematen, eta hola, edo jendea hurrengo taldearen izena esaten, ez dakize, eta... Ostia, hori ja pasada bat. Bai. Zaindu beharreko gauza asko kontatu ditugu podcast honetan, publikoak be, bueno, bere ardura daukelako, guk daukagulako, gu ere publikoa garelako, eta bueno, zaindu beharreko gauza, die. Neskak, mila esker, ze asko ikasi dugu. Zuri Ainhoa. Zuei. Agor, ondo segi, eskerrik asko, Gaztea.